bideoaren hasieran eta modu laburrean trabelina zera dela esan dugu. Kamera travelin izeneko ibilgailu baten gainean jarrita doala filmatuz lortzen den mugimendua. Ibilgailu horrek irudietan ikus dezakezuen bezala, kurpilak ditu burdin bidearen gainean ibiltzeko eta euskarri bat kamera kokatzeko. Baina trabelin bat denda hundietan erabilioi diren karro batez ere egin daiteke, Eta baita kurpildun aulki batez ere. Kontua da kamera oso-osorik toki batetik bestera igitzea. Horregatik hori lortzen duen edozein sistema baliagarria da. Travelling bat egiterakoan kontuan izango ditugu filmatu nahi dugun mugimendua eta plano mota. etenak dituen ekintza dramatiko bat, etenik gabeko trabelin bat medio filma dezakegu. Etenak dituen trabelina, ekintza dramatiko bat filmatzeko, trabelina segindako norabide bereko mugimenduen multzoari deritzo. Traveling zirkularra dekoratu baten ingurumarian mugitzen diren aktoreen edo objektuen bidea jarraitzeko edota mai batean gertatzen ari den ekintza dramatikoa filmatzeko borroka bat eta bar. Travelinga bi norabideetan erabildaiteke interpretazioak ala albidetzen badu. Mugimendua hau zuzena izan dadin joanaren eta etorriaren artean geldiune bat egin behar da. <totipos> Travelin mugimendua egiten ari garen aldi berean panoramika bat egin dezakegu eta aktorearen norabidea erabat aldatu. Ikusleak arazori gabe onartzen du aldaketa hau mugimendua etengabekoa delako eta kamerak bere osotasunean hartzen duelako. Trabelina medio filmatuko dugun aktoreak ez du derrigorrez beti bide zuzena ibili behar. Kamera eta gainerako tresnak aktorearen aginduetara jartzen dira eta ez alderantziz. Batzuetan aktoreak ibilbide biurgunetsua egiten duenean kamerak zuzen igituz filma dezake. Horrela, aktoreak ibilbidean garaitu behar dituen ostopoak eta burutu behar dituen ekintzak erakutsi ahal izango ditugu eta eskenari intentsitatea handiagoa emango diogu. Beste aukera bat da, trabelina atzerantz mugituz aktorea kamerarantz datorrela filmatzea. Trabelina mugitzen den aldi berean kamerak panoramika horizontal laburtxoak egingo ditu aktorea une oro kuadroan edukitzeko helburuz. Bi aktore aldika gurutzatzen diren ibilbide biurgunetsuak egiten ari direla, etenik gabeko trabelinaz filmatzen baditugu zenbakien kontraste interesgarriak lorditzakegu. A aktorea ondoko ibilbide biurgunetsuan mugitzen da. B aktorea berriz beste honetan. Eskenaren interpretazioan zehar, bi ibilbideak gurutzatu egiten dira. Horra hor, filmazioaren emaitza. Trabelinaren hasieran, A aktorea aurre aurrean dago eta B aktorea kuadroaren ondoan. Jarraian, B aktorea etorri zaigu aurrera eta A aktorea atzeratu. Alako batean, A aktorea kuadraren ondoan agertzen zaigu. Orain, B aktorea da atzeratu egin dena eta A aktorea aurreratu dena. Trabelina, hasi bezala bukatzen da. A aktorea aurre aurrean daukagula eta B aktorea kuadroaren ondoan. Horrela, trabelinak iraunduen bitartean, zenbakien kontrastea lortu dugu. Travelina eta panoramika nahastu egin daitezke eta bilak batera erabili ekintza bat filmatzeko. Hasieran <totipos> ikusi ahal izan dugun bezala, garabia kameraren mugimendu bertikalak eta arku erakoak egiteko abagunea eskaintzen duen tramankulua da. Garabiak onako osagai hauek izan ohi ditu plataforma bat, plataformari lotuta dorretxo gogor bat, dorretxoari lotuta beso artikulatu bat, besoaren muturrean beste plataforma txiki bat, eta plataforma txiki honetan kamera kokatzeko tresnak. Igo gailu baten bitartez ere bete dezakegu garabiaren betekizuna. Edo eta baita gure besoen laguntza ere. Kamera igoz, naiz jaitxiz. Kontua da kamera igitzea. Beraz, gure beharrak asetuko dituen edozein modu erabilgarria da.